justizia sozialaren eta pertsonan askatasunaren defendatzaile porrokatuari. Munduak bere baitan dituen mundu eta herri ezberdinen ikuskera eta borrokari etengabeko ekarpena egiten zion internazionalistari. Euskal Herria, Arrasate eta hauen herritarrak maite zituen irakasle eta militante maitatuari. Sarritan esan ohi da, gazteok garela etorkizuna. Ez dugu kontrakorik esango. Gazteok etorkizuna gara bai, baina gazteok oraina ere bagara. Eta gazteok oraina eta etorkizuna eraikitzen jarraitzeko belaunaldi ezberdinetako erreferenteak behar ditugu. Eliteek ekoizten dituzten azaleko erreferenteek gure benetako beharrak asetzen ez dituztelako, Arrasateko eta Euskal Herriko gazteok herrien eta pertsonen aldeko maitasun eta borrokan dabiltzan Tonino bezalako erreferenteak behar ditugu. Antxonek bezala, hausnarketa, elkarrizketa, eztabaida, konpromisoa, borroka, begirunea eta maitasuna Lanabes izango dituzten pertsonak. Horregatik maite genuen, eta horregatik maitatzen jarraituko dugu Tonino. Mila esker zugandik ikasitako guztiagatik, eta aurrerantzean ere zugandik ikasiko dugunagatik.